Magi Sarasua Laskarai, itxasukoa. Beraz, lehen galdera da, zure helburua zein den txapelketan izen eman zinularik, edo orain zein den zure helburua, zer nahiko zinuken eman eta zer nahiko zinuken jaso? Txapelketan parte hartzen helburua duzakit, parte hartunan bereziki uste dudalako importantea dela Xirabako txapelketa hau egindarin hemen, iparraldean, bai bertsolaritza indartzeko eta baita euskarak ere ukan dezan bere lekutxoa, saioetan eta jendea erakartzeko eta zena izutan eman eta jaso eman eskatuko nuke niretik kantatzea eta hori albezain ongi kantatzea beti bezala eta sustut ongi pasatzea, ongi senditzea saioetan tola eta jendeari alaz zerbait maitea gozatzeko parada edo bertsoaz eta jaso txapelketatik esperientzia hon bat izan dadila. Eta jakinik txapelketa dela gure paraleko bertsolaritzaren zati bat bakarrik, uste duzu bertsolaritza ikusgarri egiten duela edo nolabait indartzen dituela beste bertso saioak, bertso eskolak, txapelketa aitzakia bat dela bertsolaritza indartzeko? Bai, ustez baiet hori frogatu izan dela intzinekoetan eta alde batetik bertso eskolak, hor jadiez motivatuko gaitu bertso eskolan biltzeko, txapelketa bat dugu, berkira entrenatu, giro gozo bat sortzeko bertsolarien artean, eta baita bertsolari ez direnen artean ere, adibidez duela bi urte egin zelarik parte hartu bainoan, nabaritu nuen nire inguruan bertsoaz interesatu bat ziren pertsona initzuk bildu zirela, saioetara joan, etia ipatzen eta hola, eta uste tortako biziki importantea dela. Eta bertsolaritza bera indartzea uste importantea dela iparraldeko hiru lurraldetan euskara indartzeko edo mugimendu euskal komunitateari zerbait ere ekartzen diola? Bai, bertsoaz uste dut ez ditugula esparrua initz, maleruski euskarak ez ditu esparrua initz hemen iparraldean eta hori da bat euskara hutsean egiten den txapelketa baita azkenean eta bertsoa bertsoaz euskara eskatzen baitu eta beraz bai, eta gainera euskara ez da adibidez ikastolan bezala ikasteko zerbaiten bidez dora, eta plazegetik izi da euskara eta euskarakin jostatzen dugu girelai, erakusten dugu, eta horretako da jantzitsua eta polita. Eta azken galdera, jakinik aipatzuzu bertsolaritzara hurbiltzen dela jendea batzutan txapelketari esker edo aitzakia hortan, jakinik aurten ere etorriko dela jende berria ez dena baita ezpada bertsozalea lehen aldiz bertso saio bat entzutera. Dudan den horri ze mezu igurriko zenioke etor dadin bere lehen saioa entzutera? Etortzeko eta bikaina izan dela, entzatuko gilat dena maiten eta jostatzen, plazteka hartzen eta hori txapelketa nik aurten ez dut seriotik edo ikusten edo lehiatik edo gehiago ilusiotik, plaztegitik eta jostetatik.